Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur, pozik nago, nire animalikutxun baten munduko eguna da eta gaur ekainak 7 sorbeltzen eguna da. Eta entzulek badakite zen matraka ematen dudan sorbeltzekin. Goiuri, baina bada ezpada ere zer den azalduko dugu, bai? Agian norbaitek ez du jakingo eta. Sorbeltzak gezi formako txori txikiak dira. Agian horregatik, beren bizitzaren zatirik handiena airean pasatzen dute. Lo daude planeatzen duten bitartean. Egan daudela izatzen dituzten intsektuez elikatzen dira eta egan harremantzen dira. Baina gehien liluratzen gaituen datua honakoa da. Sorbeltzak lehen aldiz egan hasten direnean ez dira gelditzen 2 urtez. Lehen egaldi horrek 36 hilabete iraun ditzake, pausatu gabe. Denbora hori guztia egan pasatzen dute. Loak hartuko nindun amaren batean, sorbeltzak lo hartzean egan segitzen du, zauriak sendatzeko airea uzten du, negoak estindu eta euritan berkendu, maitasuna zeruan egiten omen du, beste modurik ez da gaztigatzen digu, eta eguko du arduraren gatigu. Zerua estunda lurraren zerua, zer gerta ere Maiatza hasieran iritsi ziren Euskal Herrira, beraz, beraien kantua entzuten baduzue, gora begiratu eta sorbeltzak ikusiko dituzue. Agian sorbeltzak edo agian kafea. Gaurko egunez jaio baitzen Juan Luis Guerra dominikarra abeslari eta musikagilea. Ojalá que llueva kafea bestiaren egilea. Gerrak arrakasta handia izan du 20. mende amaieran eta 21. mende hasieran. Karibeko erritmoak, merengea eta Afrikako musika uztartzen ditu. Baina begira, kaleratu zuen lehen diskoak, soplando izenekoak, ez zuen arrakastarik izan. Ojalá que llueva café. Alto cerro de trigo y mapuey, baja por la colina de arroz graneado y continúa el arado con tu querer. Esan bezala, lehen lan hark ez zuen arrakasterik izan, baina Juan Luis Guerrak ez zuen amorerik eman eta jo eta su jarraitu zuen lanean, bere ametsak egi bilakatu arte. Eta horixe egin zuen Libe Goñi Nafar maestrak. Gaurko egunez jaio zen Seaskako lehen irakaslea. Ikasketan amaitu eta irakasle praktikak Elbira Zipidriaren ikastolan eta batez ere Karmele Esnalenean egin zituen. 1979ko otsailean Ipar Euskal Herrira heldu zen, Donibane Loitzunera eta Seaskako lehen irakaslea izan zen. Lehenengo argitxu nobliaren etxean eta Arrangoitzeko ikastolan ondoren. Bere bizitza profesional osoa ikastolen zerbitzuan eman ondoren 2002an Reiki munduan sartu zen. Eta 2021an Har 3 minutu zuretzako liburu argitaratu zuen. Azkeneko osto koloreduna ez eta sunak dekoloratu eta algoetara apartatu dira. Begira, kasualitatea eta lotura. Seaska aipatu dugu eta gaurko egunez hiltzen Manex Pagola, idazle, abeslari eta politikaria, Seaska elkartearen sortzailetako bat. 100 abestitik gora sortu zituen Pagolak, tartean azken dantza eta urtsintxak, Pantxoa eta Peio kantariek bereziki ezagun egin zituztenak. Ez toka 13 taldeak bagabigai ikuskizunarekin izandako arrakasta ikusita, Ipar Euskal Herrian antzeko zerbait sortzea autu zitzaion 70ko hamarkadaren hastapenetan. Horrela abiatu zen, 7 bai ikuskizuna sortzeko bidea. Pagolarekin batera Pantxoa Karrere eta Peio Hospital, Ugutz Robles Arangiz, Iñaki Urtiz Berea, Pantxika Erramuzpe, Benito Lertxundi, Xabier Lete eta Lourdes Iriondo bildu ziren egitasmo horretan.
nerekin, baina gaurko sedia ezin daike betia, badakit nik ere. Musikatik kanpo, herrigintzan eta politikan ere aritu zen. 1968tik 1972 bitartean, Enbata mugimenduko kidea izan zen, eta Elkar argitaletxearen sortzailetako bat ere izan zen. Argitaletxe bat aipatu duzunez, gaurko egunez jaio zen Emilia de Sousa Costa, portugaldar idazle eta feminista. Costa emakumeen hezkuntzaren defendatzaile sutsua izan zen. Kaixa de auxilio sortzen lagundu zuen, neska ikasle txiroi laguntzeko kutxa. Lisboako tutoretza nagusian, haurdelitu-gile edo abandonatuentzako erakundean eskolak eman zituen, eta Federazio Nacional dos Amigos de Crianzaseko, aurren lagunen Federazio Nazionaleko, Kontseilu Zentraleko kide ere izan zen. Idazle gisa aurrentzako liburuetan aritu zen batez ere, baina beste mota bateko ipuinak eta eleberriak ere idatzi zituen. Adibidez, Kem Tiber Filas no Mundo edo Lendas de Portugal, Portugalgo elezaharrak eta narratibei buruzko 26 ipuin txikiz osatutako multzoa. A francesinha já não tem picante. Isso faz-me lembrar os instantes em que tu mordias os meus lábios. Depois do amor, não sei se vou aguentar o tempo que vou cá ficar. Porque não estás aqui. As lágrimas vão secar, mas a saudade vai continuar. No meu peito a chamar Maria Joana. Eta idazle batetik bestera, gaurko egunez hilbaitzen Dorothy Parker idazle estatubatuarra. Vanity Fair eta The New Yorker agerkarietan argitaratu zituen lehen kontakizunak, A Month of Saturday lanean bildu zituenak. 1926 urtean plazaratu zuen lehen bertso bilduma, Enough Rope, Sunset Gat eta Death and Taxes bertso bildumak argitaratu zituen ondoren. Big Blonde kontakizun liburuari esker sari bat eskuratu zuen urrengo urtean, eta Laments for the Living and After Such Pleasures kontakizun liburuak argitaratu zituen ondoren. 1933an, bere bigarren senarrarekin batera, idatzitako istorioetan oinarritutako filmeak egiten hasi zen. Haietakoa, A Star is Born, izar bat jaio da filmea, 1937koa. Gerora, film horren beste 3 bertsio egin dituzte. Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Sorbeltzak, idazleak, ekintzaileak, abeslariak eta musika. Ondo, baina, gaur zer? Irratsaioari hasiera ofiziala eman beharko diogu, ezta? Jakina June. Karaballoren artelan baten istorio bitxia kontatuko diogu entzulei. Edo agian, ez da Karaballorena. Poesia eta pentsamenduaren 17. edizioa aurkeztu zuten atzo. Eta aurtengo egitara bazitze egiteko Juan Ramon Makuso Balea Zuri argitaletxeko kidea gonbidatu dugu gurera. Eta kafea hutsa hartzera etorriko dira DAP dantza konpainiako Marina Eskizabel eta Iker Sanz. Iruñean antolatu duten praktika artistiko eta kolektibotasunaren inguruko programaren inguruan ere arituko gara. Eta agenda, eta maite dutak, eta gonbidatuak, eta kontu gehiago. Ekainak, 7 ditu, Sorbeltzen mundu eguna da, eta ostirala da. Gaur bai, mantalak etxera. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Ui, ze seria. Zuekin, Oian Amaritoren agambe. Egunon. Egunon! Horrela bai.
Eta ni Goiuri Ezeizaren dia nauzue. Hau, bigarren kafea da, naiz irratian gaude, eta gu prest zuekin kafea eta kafea ez dena hartzeko. Goiza 10:17 ditu, Idoiaren sarearena entzuten ari gara, bigarren kafea da irratsaio hau, bigarren kafearen 788 hain zuzen ere, ekainak 7 ditu, eta guk gaur 3 erreginen maila osatu dugu. June, Oiana, Goiuri, hementxe zuekin, gure maite dutak elkarbanatzeko prest, baina maite dutekin hasi aurretik herrieta egin digute. Benetan? Bai. Zergati, Oiuri? Digute ez. Zein deu? Ez, kolektibizatzen ari nintzen, zu ez gaizki sentitzeko June, baina hemen txatean Gorkak idatzi du kartel bat zor diozula. Bale, kartel bat zor diot. Kartela, atzo gauean eskatu zian kartela, Gorka esango dizut bidali datela 10:00. Eta saioa hasteko tartean, ez dut bidali horregatik eskatu dut gaur goizean, eta 10:00 bidali date, 10:00 baino pixkat lentxeago izango zen ezakit. Tira, baina iritsiko da kartela. Bai, oraintxe bidaliko entzuten ari naizen bitartean Goiuri eta Oianaren maite dutak hor bidaliko izut. Elkar maitatzen jakin gabe. Listo, Gorka, hortxe daukazu. Bueno, ze azkar? Bai, ez du maite dutetara itxaron behar izan. Oso ondo, bale Gorka, horixe, etxeko lanak eginda, orain guk jarriko dizugu bat, bota zein den zure maite duta, ze ikusi dut jarri duzula, asteburun lasai, baina garatu pixka bat, lasai, harritzekoa da, zu lasai egote asteburuan. Garatu eta bitartean Oiana kontatuko digu zer maite duen. Ai, begira, entzuten ari garena nor da? Idoia eta Aritz Olaeta dira. Idoia Surmendi eta Aritz Olaeta. Eta hau duela gutxi Idoiaren kontzertuan elkarrekin egon ginen. Eta zuk badakizu niri asko gustatzen zaidala kontzertuen ondoren diskoak erostea. Musikarien diskoak, baina Idoiarena momentuan jende asko zeon eta ez genuen hartu. Baina nire maite duta, justu, sarreran aipatu ditugu Pantxoa eta Peio, eta nik uste dut agian txikitako eraginak edo txikitak bizitakoak eraginda daukadala diskoak kotxean entzuteko grin hori, edo niri asko gustatzen zait kotxean gidatzen ari naizen bitartean musika entzutea, eta onartzen du daukadala kotxea diskoz betea, gehienak euskal taldeenak dira, azken aldian entzuten ditudan kontzertuetakoak direlako, eta gustatzen zait asko eta maite dut kontzertu baten ondoren disko hori erosi eta hurrengo asteetan talde hori behin da berriz entzuten eta abesten joatea. Eta gogoratzen du txikitan, eta hortik etorri zait, txikitan gurasoekin kotxean ginduatzenean asko entzuten genuen Benito Lertxundi, nire ama Benito Lertxundiren fana izan da beti, eta arrezkero ni ere segurazki horrexeatik. Eta Pantxoa eta Peio ere entzuten genituen, eta urtsintxak, eta hori aipatu dugu, eta gogoratu dut kotxean hor nola joaten ginen, gogoratzen dut behin Andaluzian, Rondara bidean, hor Biurgune pila dituen errepide hartan, nola entzuten genuen urtsintxak abestia, eta hor hiruok abesten joaten ginen. Eta kaso horregatik, nik ere orain diskoak entzuten ditut kotxean joaten naizenean, eta izugarri maite dut. Eta hoxe nire maite duta. Asko gustatu zaite, Eta gaina lotu dut, zurekin ere bira justo Idoia jarri duzu? Bai, maite dut nostalgikoa. Bai, hori da. Hegoa
kantu zenborutxetan, sustraiaren trazaoan, usturizko erreka. Eta zen maite du June Romateti Bargurenek? Neria ez da hain nostalgiko izango, ez berri, egingoa delako. Anistasuna gustatzen zaigu gure. Nere maite maite ditut tatuajeak, orokorren. Baina ez maite dut bakarrik tatuaje bat, hori, maite dut tatuajeak egiteko bide guztia. Maite dut tatuatzailearekin hitz egiten hastea, diseinua nolakoa nahi dudan izatea, diseinuaren lehenengo proposamen hori jaso, begiratu, zer gehiago aldatuko nioke, edo zer gehituko nioke, eta pixkanaka prozesu hori egitea, eta iristea egun hortara esaten, ni tatuatzea gustatuko zaidan zerbait, eta ateratzea estudiotik pozik, daukadarako azalean beste zerbait usanen zaidana, nik badaukat orain berria egin dudan beste bat, baina beso batean, eskuiko besoan ditut asko familiarekin edo niri, inporta zaizkidan gauzekin lotutako tatuajeak, asko sentimendutik egindakoak, eta horiek azalean ikustea, eta badaukat familiko baserria tatuatu da adibidez atzealdean, besoaren atzealdean, eta familiako askok ikusi duten bakoitzan tatuajea, ikusi dut ze postasun eman dien hori ikusteak, naiz eta gero beraiei bagian tatuajeak eukitzea ez hainbeste gustatu. Baina hori, maite ditut tatuajeak, eta azpimarratzeko da atzaukinun honen inguruko elkarrizketa bat, ze beharrezkoa den tatuatzaile ondo ordaintzea eta tatuatzaile on batengana joatea, ez merke egiteagatik txapuza batekin egotea bizitza guztirako. Zuaitzak bezain soil, atzamarrak basan, ikusten ez dugunaren gainean. Eta Gorkak nola herrieta egin bai, baina bere maite duta ez egun garatzen, nik kontatu beharko dizuet zer maite dudan, eta nire maite duta dator deskubrimendu txikietatik, txiki edo handi ez dakit nola esan zein den hitz egokia, ze aste honetan berria egunkaria irakurtzen, Patxi Ezkiagaren olerki bat deskurritu dut, olerki zati bat erabili zuten, eta hortik abiatuta ariari tiraka olerki bilduma osoa topatu dut, eta asko gustatu zait, eta beraz, maite dut horrelako deskubrimentuak, baino are gehiago maite dut poema hauek, eta zatitxo bat irakurriko dizuet. Harri txiki batzu biltzen ditu nire esku aurrak. Ari da Patxi Ezkiaga bizitzaren amaieraz eta bizitzaren errepasoa egiteaz, ariketa nostalgiko bat egiten du, oianek egin duen bezala, eta honakoa dio. Maitasunaren behin eta berriroko keinuak errepikatzea ez dela nahikoa, baizik maitatzeko gauza izatea. Eta bat-batekoa dela, iraunkorra eta betierekoa. Eta bihotz taupadarekin, begi jetxiekin hasitakoak arantzago egiten ez badu ere, eta geroko maite jolasen ondoren azkarregi konturatzen garen arren ez dakigula besteak zer nahi duen, eta ez dakigula gu geu zer garen. Ahatik, bizitzaren batuketak eta kenketak egiteko ordua datorkigunean, soberan dakigula, milioi bat egun sentitara egonda ere, guk nor eta nork gu maitatu izana. Ondokoaren puntak elkartuta, bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean. Horie gure maite dutak, eta orain bai, barrena akustuta ofizialki, has gaitezke gonbidatuak gurera ekartzen. Sortu duten zulo txora,
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Badira 17 edizio edo 17 urte Donostian egun batez hitzak bihurtzen direla protagonista. Taula gainetik entzuleen gana poesia iristen da egun horretan. Musikak gonbidatuta hitzak eta horiek ekarri ditzaketen sentimenduek betetzen dute esala. Eta aurten ere, ekainaren 12an, hala gertatuko da. Rik gabe irten bide bat bada ez da izan. Victoria Eugenian, arratsaldeko 7etan hasiko dute poesia eta pentsamenduaren 17. saioa. Eta honen berri emateko gurekin dugu gaur Juan Ramon Makuso edizio hauei hasiera eman zien kideetako bat. Egun on eta ongi etorri. Egun on, Juan Ramon. Egun on. 17. edizioa dela aipatu dugu, baina gogoratzen duzu lehen ura nola hasi zineten lehen ura prestatzen? Begira, Felipe Juarizki peio txoteko arezko rotxategetan ineu, elkar ezagutzen genuen, gure ibilbide literario batik, eta, hartu emana sendotzen joan zen, eta, gure elkarren arteko topaketetan, zinen pentsatzen, hemen gurean ez zegoela horrela poesiaren inguruan, mota honetako emanaldiak, eta, nahi genuen zerbait hasi egiten poesiarekin. Eta, bururatu zitzaigun, Donostiko udalara, udaliburutegira jotzea, eta gure propostamen egitea, eta 2007an hasiera eman genion, eta, jada, zuek aipatu duzen bezala, 17. edizioa burutuko dugu aurten ekainak 12an. Horrela izan zen, eta urte, hor joan gara ekartzen, aurkezten Donostiko Victoria Eugenia Klubaretoan, poeta ezberdinak, bai Euskal Herrikoak, zein Espainiako, hizkuntza ezberdinetan, idazten duten poeta idazle. Ikusi ditugu, gero sartuko gara haietan, baina esan bezala badaudela batzuk Euskal Herrikoak, beste batzuk Euskal Herritik kanpotik etorri zaizkigunak, baina badago hoiek hautatzeko nolabaiteko irizpiderik edo jarraitzen duzue urtero irizpide ezberdinen bat? Gure helburua da, anitza izatea ekitaldia, eta orduan, hasieran bat adibidez oso garbi geneukan altzela ekartzea Espainiako Poesia Sari Nazionala aurreko urtean irabazi duena, bai? Eta esan daiteke urtez urte utxe egite batekin beti etorri izan dela Sari Nazionala poesiakoa. Eta gero, hemen Euskal Herrikoa, saiatzen gara, bai idazle poeta berriak, zein ibilbide bat egina dutenak. Eta, urteko nobedadea, azkeneko produkzioan, horiek dira. Eta gero, hasi ginen ere, aurten 7. edizioa burutu da, dekakin ere
deka kultura donostiko ezin proposatu genien egitea zari bat gazteentzat, bueno, 18 eta 35 urte bitarteko jendearentzat, eta horiek irabazlea suertatzen dena, zainaren barnean dauka aukera gure rezitali honetan parte hartzea. Hori ja, jola zazpi urtea zinen, eta urte irabazlean, aurten Beñata Arruti izan da, lehen aipatu dudan zari nazionala Yolanda Castaño poeta galegoa, eta bueno, gutxi gura bera, horiek diren ideak, guri azte edo aukere ematea poesia bazaratzeko ahots ezberdinak. Ahots ezberdinak nahi zen dituzuen, eta 5 ahots izango dituzue aurtengo honetan, aipatu duzu Beñat Arruti izango duzuela, Zarauztarra eta gazte, 25-26 urteko gaztea da, haiekin batera holtzan izango dira beste 3, Oiane Zuberoa Garmendia, Iñaki Irazu Garmendia eta Aitor Kaltzakorta Belaustegi, eta aipatu bezala azken poesia sari nazionalera eman duena Yolanda Castaño Pereira. Haiekin harremanetan jartzerakoan bere zitzat hartzen dute bertan parte hartzeko gonbita, nola jasotzen dute gonbita hori? Bueno, lehen aipatu dizudan bezala, ez dago aukera asko jende aurrean poesia errezitateko eta azaltzeko. Eta, bueno, alde batetik, poesiak daukalako ezaugarri nahiko barneko edo behintzatuko korrela inatzen dugu. Poesia isinean, zure bakardadean irakurtzen duzu eta baita ere idazten duzu. Eta gero, suertia bali madaukazu, argitaratzen da liburu formatuan, eta hori izan daiteke idazle egiten ditula argitaratze horrek, ez da. Orduan, jendeak oso nik ez nuke oso posi, da behin honez, ez daukagu aukera plazaratzeko gure lan hori, eta? Eta, bueno, gu oso posi gaude jasotzen dugun erantzunarekin, bere alakoan jendea tortzen da, prest dago, prestatzen dituzte bere poemak, bai hemengoak, zein kanpokoak, batzutan jasotzen ditugu ere agenda dela eta kanpotik datorren jendea agian ezin dutela, lan arazoago edo egun hauetan ez dakit nun daudelako errezitatzen. Baina hemen poeta euskaldunetik nola ez dagoen aukera gehiagik nik uste dute lehenengo erantzuna baiezkoa eta gero ondoren oso pozik eratzen dira, bai. Gainera, jakin dugunez, poesia entzuteaz gain musika entzuteko ere aukera izango dugu, musikaz lagunduta izango direlako, ez da? Bai, hori da beste ezaugarrietariko bat, hasi ginen ezkioztik, beti egunda musikari bat, urteetan, aldatuz joan da, hasieran bai egontzen biolin jole bat, gero turista bat edoki dugu, eta guen ja azken urte hauetan, violinista violin jole berbera da, eta izaten da hori berak irakurtzen ditu aldez aurretik nola poetek bigaltzen dizkiguten poemak itzultzeko, saioan naiz eta euskeraz nagusi egiten den, jendea badauka aukera elebiluna izateko, kanpokoa hizkuntza, Espainiako hizkuntza beste horretan etortzen dena, jendea ere gustatzen saio, eta horien itzulpenak egiten dira, eta violin joleak irakurtzen ditu, adosten du bere interbentzioak nola egin, errezitatzen duten era berean, edo poemen artean, eta bukaeran, pieza pare batekin, bukatzen da zaioa. Saio honetara gerturatu nahi dutenek, non hartu behar dituzte sarrerak, edo nola hartu daitezke gonbidapenak? Bai, gonbidapenak, horrek esan nahi du, doain dela, besterik gabe, Donostia Kulturako webgunean posibilera jara hartu, edo egun berian goizean eta zein arratsaldean
Victoria Eugeniako lehiatilan ardaiteke gonbidapena eta jendeak libre dauka etortzea eta disfrutatzeko poesiakin, musikarekin. Gerora, norbaitek ikusi nahiko balituzke, hemen errezitaldietan parte hartutako jendearen obrak ikusteko aukera edo irakurtzeko hobe esan da, publikatuta dituzte, ez da? Dauzkate hainbat lan argitaratuta bertan parte hartuko dutenek? Bai, guztia, Beñat Arruti, hasiko naiz, alfabetikoki edo, aurten da bere lehenengo liburua, joan den aste artean aurkeztu zen liburua, Malea Zuria argitaletxearen eskutik, eta, jada liburu dendetan dago, eta bere lehenengo liburua da. Beste poetak, batzuk zailduagoak dira, argitaratze prozesuan gehiago dituzte, gutxiago, Aitor Kaltzakortak poesia iria saria jaso zuen 2019an, Euria Zara obrarekin, liburu dendetan, eta hortik aukera badago jendiak eskuratzeko. Iñaki Irazuk ere 2018an erein argitaletxearekin ateratzen bere poesia liburua lehena, Rukiaren saria, Iaz Zakur Zaunkak Zuza argitaletxearen eskutik, baita ere Oiane Zuberoa Garmendiak Lareiak Iruña iria irabazi zuen nazioarteko poesia lehiaketan saria, Bidaia ariketak liburuarekin, Iaz Balea Zuriarekin ateratzen 2 aldiz iraun, Yolanda Castaño ibilbide luzeagoa poeta bezala izan du, bere obra esan daiteke anitza dela, eta hizkuntza ezberdinetara itzulia den emakumea da. Jendeak nahi baldin badu eskuratu eta ezagutu gehiago bost poeta hauen obra, liburu dendetan jauzituko dituzte beraien liburuak. Juan Ramon, eskerrik asko guztia ona ekartzeagatik, jendeari gonbita egingo diogu eta errepikatuko du, ekainaren 12an izango dela, arratsaldeko 7etan Victoria Eugenian poesia eta pentsamendua errezitaldia, eta mila esker Ramon augurera ekartzeagatik. Zuei eta ondo izan. Edozein espezierentzat Lau euroko horatzen du orduan Ta zinerosi zenda doiak behar berezia dituen Hartu nahi alduzu
Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Aritu gara poesiaz, badugu dagoeneko hitzartu bat, ekainaren 12 hori apuntatuta gure agendara, naiz eta gero agendan hitzordu gehiago aipatu behar ditugun, eta gu hain eskuzabala gara planak proposatu hiltzen garela ostiraletan, eta horrela jarraituko dugu. Zerk bultzatzen gaitu kolektiboan aritzera, nola lagun diezaioke arteak desira kolektibo horri eta zein toki du plazerrak hortan. Galdera horienpean aurkeztu dute gaur eta bihar ospatuko duten erraiak praktika artistiko eta kolektibotasunaren inguruko programa. Iruñean, hitzaldi, performance, tailer eta solalsaldiek izango dira besteak beste. Gaur gurean dugu Leire San Martin, erraiaken antolatzaileetako bat, eta arekin arituko gara programaren zein aztertuko dituzten gaien inguruan, agian hasieran egindako galderetako bati ere. Eta ongi etorri bigarren kafera, Leire. Kaixo, mi esker gonbidapenagatik. Bueno, arratsaldean hasiko da hau dena, esan bezala gaur eta bihar artean burutuko dituzue programatutakoak, dena prest izango duzu ez da, Leire? Bai, beti geratzen dira azken ukitu batzuk, bestela adrenalina ez doa gora, orduan, bai, bino gutxi gora bera dena prest, orain iristen ari dira lehen gonbidatuak eta gaur hasiko gara. Ez dakien pertsona horientzako eta, hasieratik hasita nola deskribatuko zenukete erraiak? Zertan datza? Erraiak Iruñean Lara Molinak orain dela 3 urte abiatu zuen ibilbidea da. Momentu ezberdin asko eduki dituenak, hasi zen Uharte zentroan Larari eman zioten beka bati esker eta horre berak bere lehen intentzio edo intuizioak artisten mapeo edo artisten arteko aliantzak bilatzeko helburuarekin abiatu zuen. Gerora, beste momentu introspektiboagoak edo beste momentu batzuk eduki ditu, eta gaurkoz 3. urte honetan lan guztia edo bisibilizatuko duen programa, 2 egunetako programa publiko bat antolatu dugu. Programa honetan esan bezala kolektiboan aritzearen inguruan ibiliko zeate, ez da? Bai, ni azken hilabeteetan sartu naiz eta berekin, kanpotik etorrita ez, berekin erraiaki buruz hitz egiterakoan komentatzen genitun 2 dimensio nolabait, ez? Alde batetik erraiak tripetatik edo gure tripak edo gure barruak nola antolatuta dauden, ez? Eta kolektiboki ekiterakoan ze motatako antolakuntza egiten duzun horrek definituko duenez, barruak begiratzera jarri ginen, baina baita ere, eta programan egon den edo erraiaken egon den beste dimensio bat dela, zerk mugitzen dizkizu tripak edo zerk mugitzen du desira kolektiboki egiterakoan eta artetik mugitzerakoan, ez orduan
bi alde horiek edo uztartu nahi izan ditugu, plazerra edo desioa eta kolektibotasuna. Eta hortik abiatu dugu bi egun hauetan egingo ditugunak. Ados, eta hori guztia programa, bi egunetako programan bildu duzue, eta gaur emango diozue hasiera horri, arratsaldean hasiko da. Zerrekin hasiko duzue gaurko eguna? Gaur arratsaldean Elandorfium izeneko Madrilen bizi den artista edo ekintzaile berak bere burua modu oso ezberdinetan definitzen du, eta gero bukaeran bere biografian esaten du, eta artea ere bai egiten dut. Eta Elanek azken aldian, Elanek plazeratu klub bezala, hemen Iruñan sortutako kolektiboa, gaua eta gauan antolatzen ditugun espazioen inguruan asko hausnartu du, baina azken aldian kanpora begira jarri da nolabait eta beste gizakietatik kanpo beste lekuetan zer gertatzen den nola antolatzen garen hor ere interesatuta egonda. Eta bere kasuan, parkean olako gailu batzuk egingo ditugu, polinizazioaren inguruan eta erleen antolakuntzaren inguruan asko hausnartu du, eta lantegi bat izango da, manuala, gauzak egingo ditugu gaur arratsaldean Elanen unibertsotik abiatuta. Eta gero, 9:30 Daneles Arriugarte eta Miren Narbaizak egin duten Poperra Afterra Utopia emanaldia edukiko dugu Iruñean lehen bizikoz. Eta bihar goizean hasiko duzue programa? Hori da, bihar goizean. Inguru batekin hasiko duzu, ezta? Bai, hori da, bihar goizean hain justu kolektibo ezberdinekin hitz egingo dugu antolakuntza eta Hau da, erakusteko gure entzulei, zuzenean ari garela, eta benez ramparik ez dugula aurretik grabatu, ez dela martxoaren bota, eta ekainaren zizio dela, goizeko 10:59, eta horrela esako duela. Antolakuntzari buruz hitz egingo dugu bihar goizean mahai inguru batean, kolektibo ezberdinak gonbidatuko ditugu, batzuk Iruñakoak, beste batzuk ez, Altxalili kolektiboa iparralden eratutako LGTBIQ+, eta mundu herri txikietan eta euskaldunak bizi direnak antolatuta dauden, beste alde batetik Iruinkokoa izeneko Iruñako kolektiboa herri kultura, artea eta kolektibotasuna uztartzen dutenak, eta Black Power Pamplona antirrazismotik ekiten duten kolektiboa. Jakitoki azkenean ezin izango da egonpen handia da, ze Txantrean antolatuta dagoen despensaren inguruko ekimena guztiz interesgarria da, baina ezin izango dute bertan egon. Bai, ingurua eguerdira arte izango duzue eta arratsaldean 4:00 hasiko duzue la siestarekin, ezta? Hori da. Elkarrekin bazkalduko dugu, bazkaldu eta faldu, horri ere bai garrantzia eman nahi izan diogu, ez? Elkarrekin egon eta jarraitu. Eta mahai inguru eta gero, Aitana Kordero artista kolektibidadearen inguruan pila bat hausnartu duen artistak, siesta egiten jarriko gaitu. Ez dakit oso ondo zertan, baina horren ondoren Laura Muela antropologa feministak berak plazerraren inguruko tesia aurkeztuzun joan den urtean, eta berak parkean hitzalditxo bat emango digu plazerra eta antolakuntzaren inguruko hitzalditxo bat. Plazeratu klubekin batera, eta hain justu plazeratutik gerora egingo dugun festa antolatu dugu. Eta horrez gain, jarraian ere izango dituzue beste hainbat gauza horien artean, hemen irakurtzen ari naiz, sukalde instalazio txiki bat ere izango. Bai, Ana Laura Duartek, elikagai eta, artea eta elikagai artista, elikagaien inguruan pentsatu eta ekiten duen artista da, fermentoen inguruan lan asko egin du, eta berak instalazio kulinario bat ditu dion hori antolatuko digu, eta jaten emango digu ere bai, eta horren ondoren Uxue Loterok Jotaren unibertsua esploratu du ikaragarri eta berekin kontzertu bat edukiko dugu. Eta, honi bukaera emateko eta programa ondo bukatzeko gauean ere festarako tartea ere hartu duzu, ezta? Parkean antolatu duzu festa.
Hori da, euriaren beldur gara, baina festa egingo da bai ala bai, eta bertan DJ ezberdinak edukiko ditugu, bisualak, eta hauek ere plazeratu klubekin antolatu dugun festa bat da, eta gain justu gaueko espazio seguruak bilatzeko ekimena da, eta nik uste dute bukaera ezin hobea izango dela. Festa, programa eta dena benetan anitza prestatu duzue, honetan parte hartzeko gerturatzearekin bakarrik nahikoa da, izen ematerik dago? Gerturatzearekin nahikoa, lantegiak bete zaizkigu, jende asko eman du izena, eskari eta afarian izena eman daiteke oraindik, gure sareetan bilatu dezakezue esteka, eta beste hitzaldi edo momentu festara edo zein hurbildu daiteke dohainik eta irekia da, bai. Leire, eskerrak eman nahi dizkizut guztia honek hartzeagatik, aipatu duzu, hor festan badaudela DJ ezberdinak eta Las Nenas ere bertan izango da, eta gurekin dugu telefonoaren bestaldean Anes Haues, bera. Agurtuko zaitugu Leire, mi eskerra udena ekartzeagatik eta anerekin jarraituko dugu aurrera. Oso ondo, mi esker zuei. Eskerrik asko Leire. Agur. Egun honan, aipatu dugu, ez da, Las Nenas kolektiboko kidea zare. Lehenik eta behin, galdetu nahi nizun, nola definitzen duzuen Las Nenas, zer emango du Las Nenas kolektiboak? Las Nenas kolektiboa, antzerki talde moduan hasi zen, baina azkeneko urteetan hasi gara lantzen mundu performatikoago baten barruan. Eta, hasi ginen kolektibitatearekin lanean, ze azkenean prekaria garenez, lagun batzuk elkartzen ginen lan egitera, eta azkenean horrela jarraitu gara hurrengo 3 urteetan gaur arte. Eta, esan dugu erraiaken parte hartuko duzuela, gaualdean sartuko zarete zuek zuen lana egitera, ez da? Hori da, azkenean, azkeneko urtean, egon gara lantzen pila bat publikoaren egoteko modua batez ere antzerkian, eta horrek eraman gaitu ikustera, antzerkian publikoarekin garatzen den harremana oso jerarkikoa dela, ez? Azkenean gu performer bezala, eszenatoki gainean gaude eta publikoa dago zerlekuetan, eserita, eta itxo egiten gu zerbait kontatzera, ez? Eta azkenean festa batean lan egitean, ematen digun aukera da, jerarkia hori haustea eta publikoarekin bat izatea, ez? Eta orduan, galdetzen genuen geure buruari, ze izango litzateke performatzea leku batean non denak bat garela, ez? Eta horregatik interesatzen zaigu festaren barruan lantzea publikoarekin eta bat izatea haiekin. Eta pistatxo bat ematerik izango zenuke bertara gerturatzen den horrek zer bizituko du edo zer ikusiko duzuekin? Batez ere, galatu nahi duguna da jendearekin eta jendearen masarekin koreografia bat sortzea haiek konturatu gabe. Orduan gauzak pasatzen joango dira, gauzak mugitzen joango dira, baina nik uste atentzioa den zea hori, nahi gabe edo ikusi gabe gertatuko dela, ez? Edo hori da gure ideia, gero gertatuko dena, ez dakigu horrendik. Eta, horrez gain, badakit parte hartuko duzuela ere programatuta duen beste hainbatetan, ez da? Hori da, azkenean nilara ezagutzen duela urte batzuetatik, eta Raiak programan parte hartu dut azkeneko urteetan, bai ikusle bezala eta urten parte hartzaile bezala, eta orduan hor egongo, apuntatu naiz aktibitate guztietara eta hortik egongo gara bi egunetan gaur eta bihar.
Honez gain, galdetu nahi nizun ere, erraiaken berri Lara ezagutu zenuelako izan duzun, edo horrez gain zuen inguruan lantzen ari zareten gaia delako ezagutu duzun? Bai, bietatik, eta azkenean ni Lara ezagutu nuen La Zurda kolektibo barruan zeudelako, eta, La Zurda zen Iruñan zegoen kolektibitatetik lantzen zituzten espazio bat zen, orduan artista desberdinak biltzen ziren hor, eta horrela ezagutu nuen Lara eta Erraiak programa, eta azkenean hori da ez. Elkar ezagutzeko ematen den espazio bat, batez ere artearen mundutik, eta ere plazerraren mundutik, oso donista gara edo uste dut, eta orduan hortik lantzen dugu batez ere gure lana eta gure ezakit elkar banatzeko modua ere bai. Azkeneko galdera moduan edo egin nahiko nizuke, galdetu nahiko nizuke edo zer esango zenioken erraiakera joateko zalantzan dagoen norbaiti, zerk motibatu beharko luke jendea bertara gerturatzeko eta tailerretan parte hartu edo solasaldiak entzuteko? Nik uste dut batez ere Iruñan ez daudela aukera askorik, eta batez ere Ciudadela bezalako leku batean, ez da askotan hori leku publikoetan edo adibidez leku hauetan horrelako aktibitateak ematen, eta uste dut okazio berezia dela eta hor egon behar garela hau apoiatzeko eta batez ere gero iraganean gehiago emateko. Ane Sagüez, Las Nenas kolektiboko kidea, eskerrik asko hona ekartzeagatik, eta ea ondo doan asteburutxo hau. Bale, mila eskertu egin. Agur. Aguran eskerrik asko. Tupetan lastantzen dira ordainetan elkar nahi dutenak ardo gozaetan busten diren espainetan Eta goxo-goxo ari gara Izaroren argia bestia entzuten, baino konturatzerako iritsi dira goizeko 11 eta Naiz Irratiko estudio zentraletara joan behar dugu azken ordua ezagutzera. Egunon, Itxasoleon? Egunon, bai, goazen azken orduko informazio gutxi batzuekin. Bilboko metroan izandako matxura batek kelainoa piztu du eta unibertsitatera sartzeko ebaluaketa egitera zihoazen gazteei eragin die. Epaimaia aztertzaileek San Mameseko fakultatean zuten hitzordura berandu iristen ziren ikaslei sartzen usteko agindua eman behar izan dute, metroan izandako arazo batzuen ondorioz atzerapenak eta ke handia sortu baitira. Eta goazen orain bestelako istripu batekin, lan istripua oraingoan Tuteran izan da. 24 urteko emakume bat larri zauritu da, lanean ari zen pizzeriako labea lehertuta. Esan bezala emakume gazteak erredura larriak jasan ditu, eta Zaragozako Zerbet ospitalera eraman behar izan dute, bertan hartatuko dute. Ospitaleratuta dago unean, zauriak dituelarik aurpegian, gorputzen borrean eta besoetan. Pronostiko larria eman diote. Bestalde berriki jakin dugun eskatoi sexu abusuak egin izana egotzita salatu zuten Getxoko Europa Eskolako irakasleak karguekin aske geratu dela, ostegunean epailearen aurrean deklaratu ostean. El Correo hedabideak argitaratu duenez. Hori da dena oraingoz aktualitate aldetik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Itxaso, guk aurrera jarraitu behar dugu Karabaioren obra baten inguruan edo. Karabaio da, agian ez da Karabaio oraindik ez dakigu, baina orain kontatuko dizuegu. I know I can count on you.
But you've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough, and things go wrong no matter what I do. Now and then it seems like the life is just too much, but you've got the love I need to see me through. When food is gone, you are my day. Kontatzera natorren historia honek, pelikula arrakastatsu bat egiteko osagai guztiak ditu. Enkante entxe bat, eta ez edo zein enkante etxe, isilpeko informazioa, milioi asko eta museo bat. Goazen 2021 batera, goazen zehazki 2021 bateko martxora, eta goazen Enkante etxe Do batera. come in. 1, 2. Two places here at 1,200,000, 1,300,000 back to Jesse. At 1,300,000 for the first of the Brown pieces. 1,400,000. Connor Jordan comes in. There he is, familiar face. 2021 bateko martxora bidaiatuko dugu esan bezala. Munduak COVID-aren pandemiatik berreskuratu gabe zegoen artean, baina jada argia ikusten hasia ginen. Normaltasun arraro horretan, Madrilgo Ansorena Enkante etxeak artelan bat jarri zuen salgai. Ansorena Espainiar estatuko Enkante etxerik zaharrena da. 1845 sortu zuten, eta duela 50 urte Enkante bidezko salmentak egiten hasi ziren. Ordura arte ez zegoen hori egiten zuen enpresarik, baina Alfonso Ansorena eta bere emazte Paloma, eta Palomaren abizena ez dut esango, ez dudalako topatu, ez saiatu ez garelako, Alfonso eta Paloma aipatzen dituzte, duela 50 urteko kontuak dira hauek, bai Paloma eta bai Alfonso, ziur Paloma izan zela gainera. Hori da. Hemen aitzindaria Paloma izan zela, usartu ziren Enkantearen mundua Espainiar estatura ekartzea. Urte batzuk pasa dira ordutik eta beraz eskarmentu handiko Enkante etxea dela, esan dezakegu, Ansorena etxea. Baina batzuetan ez da jakintxoenek ere ezin dituzte bizitzaren bueltak iragarri. Esan bezala 2021 zen, eta Ansoren atarrek etxe homo bat jarri zuten salgai, edo jarri nahi zuten behintzat, 1.500 euroren truke. 1.500 euro, nik hartuko nituzke gustora orain, baino arteaz hizketan ari garela, ez da inbeste, 1.500 euro. La Coronación de Espinas izeneko artelan hau Jose de Riberaren inguruari egozten zitzaion. Ribera Espainiako pintore barroko nagusietako bat izan zen, eta bereziki erlijio eta mitologiako estenetan erakutsi zuen errealismo biziarengatik nabarmendu zen. Eta antza denez, La Coronación de Espinas bere ikasle batek margotutakoa zen. Eta aipatu moduan, 1.500 eurotan hastekoa zen Enkantea. Artearen munduko prezio galaktikoetan uskeria bat. Beraz, zergatik da ezaguna artelan hau, 1.500 euro uskeria bat balin badira, eta gainera ikasle batek margotutakoa ez sikiera Jose de Ribera berak. Zergatik da famatua? Bat batean telefono deiak hasi zirelako. Italian zurrumurru bat zabaltzen hasi zen, zehazki arte barrokoaren munduan. Aditu batzuen arabera, Espainian Karabaioren kuadro bat agertu da, 4 mende lehenago galdutakoa. Eta hori oso garrantzitsua da, mundu mailan Karabaioren 60 obra besterik ez baitaude. Harribitxi bat da beraz. Eta non dago Karabaio hori? Ansorena Enkante etxean. Italian sortutako zurrumurrua, ez da ahuntzaren gauerdiko ez dula. Maria Cristina Terzagi 17. mendeko artearen aditu handienetako bada. Roma Tre Unibertsitateko arte modernoaren historiako irakaslea da, eta arte erosle batek zurrumurraren berri eman zionean, Madrilera bidaiatu zuen azkar batean. Terzagi kartelana ikusi eta ukitu ahal izan zuen eta argi esan zuen. Karabaio bat da, ez daukat zalantzarik. Bere ziurtasunaren arrazoi batzuk eman zituen. Kuadroaren neurriak antzeko ezaugarriak dituen pieza bat aipatzen duten 2 inventariorekin alderatu zituen. Bata 1631an Juan de Lezkanok Espainiak egoitza santuan zuen enbaxadoreak egin zuena, eta Castrilloko kondeak Espainiako erregeordeak beste dokumentu batean kontatzen zuena.
Kolorearen pigmentazioan ere oinarritu zen Tertzagi. Ansorenako artelanean Kristok jazten duen manto purpurak Karabaioren beste obren konposizio balio bera omen du. Beraz, bai, Karabailorena da. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your love and your lonely behind. You can't carry it with you if you want to survive. The dark days are over, the dark days are done. Terzagik Madrilera egindako bidaiaren ondorioz, ustezko Karabaio horri buruzko zurrumurruak Espainiarra dituen interesa piztu zuten, zehazki bere lagun batena. Pradoko arte italiarrean aditua zen batena. Orduan, Madrilgo pinakoteka honek Ansorenaren katalogoa berrikusi eta Kultura Ministerioari jakina azea erabaki zuen. Kultura Ministerioak enkantea gelditzea erabaki zuen bere alaxea. Une horretan, ondare historikoko ondasunak kalifikatzeko batzordeak premiazko bilera bat deitzeko prozesua aktibatu zuen. Eta artelana esporta ezina izendatu zuten, kautelazko neurri gisa. Kultura Ministerioak bien de interes kultural edo kultura intereseko ondasun izendatzeko erabaki hartu zuen. Horrela, artelan hau, artean oraindik ez genekien, oso ondo Karabaiorena zen, Riberaren ikasle batena edo beste edo zeinena. Alaxe izendatu zuten kultura intereseko ondasun eta horrela artelan erosten duenak hainbat bete beharko ditu. Hala nola, kuadroa baldintza egokietan kontserbatzea, estatuko erakunde batek edo pribatu batek aztertualizatea, erakusketetarako lagatzea, eta administrazioari saltzea edo helaraztea. Jabek obra saldu nahiko balute, administrazioak adibidez lehentasunez erosteko eskubidea izango luke. Nobody's watching. We might take it home. Eta orduan, ze gertatu zen kuadroarekin? Lehenik eta behin, zahar berritu egin bertzela. Claudio Falcucik, kultura ondarea aztertzeko eta kontserbatzeko teknika zientifikoak aplikatzen espezializatutako ingeniari nuklearrak, harrapazak, tituloa, lan batena, Falcucik egindako ikerketa diagnostiko baten ondoren, zahar berritzea zorrotz eginda, eta erabaki bakoitza obraren materialen ebaluazio sakon baten eta kuadroaren kontserbazio historialean oinarritu da. Maixu italiarraren hasierako esleipena berretxiz. Orain bai, ez dago zalantzarik, Karabaio bat da. Eta bai, asmatuko zonuten, nola Karabaio baten dirutza baten truke saldu da. Duela hilabete, maiatzaren 6an, jakin genuen nork erosi duen azkenean artelana eta zenbat ordaindu duen. Entzun ongi. Ez da itarso argi geratu den Espainian jaiotako gizon britaniar bat, edo Britanian jaiotako gizon espainiar bat, baina tira, Espainia eta Ingalaterraren artean bizi den gizon batek erosi du, eta 36 milioi euro inguru ordaindu ditu. Holaxe, beste gabe. Ez? Oirire euskeria. Zure karteran uste ere bat zaudela. Bai, ez da? Bai. We might live like never before. Hori bai, eroslearen bozeramaile batek esan duenaren arabera, artelana ez da eroslearen etxean geratuko. Gizon hau oso eskuzabala da. Ez du arreta arengan jartzerik nahi. Asmoa bilduma publikoetan egotea da. Oraingoz, mailegu moduan. We might make love in some sacred place. Eta horrelaxe dago bai, pasaden astetik eta urrir arte Madrilgo Prado Museoan baitago ikustagai denok goza ezagun. Beraz, Madrilera joateko asmorik baduzue, Museo del Pradotik pasa eta ikusi artelan hau, ze historia behintzat bitxia da. Urrir arte daukazu da. Beraz bai, esan bezala pelikula bat egiteko moduko kontuak dira hauek. Imaginatzen dut George Clooney kuadroa lapurtzen, edo Patricia López Arnaiz galeria bateko jabe bezala, baina kontua ez da hori.
Historia hau ekarri dugu eztabaidarako oso gai interesgarria proposatzen duelako. Eta eskerrak eman behar dizkiogu Eugenia Tenenbaumi gaia aplazaratzeagatik. Eugenia Tenenbaum, Santiago, 1986, artearen historialaria, kultur komunikatzailea, idazlea eta feminismoaren eta LGBT komunitatearen aldeko ekintzailea da. Oso divulgatzaile ona. Berak, Karabaioren kontu honekin galdera bat plazaratzen digu. Nola da posible arte eta artista banatzea, kasu honetan, artelanaren balioa guztiz aldatu bada, izen aldaketa simple batekin. Zeren eta asko entzun dugu aspaldi hontan obra eta artista banatu egin behar direla. Zer esan nahi dute esaldi hori errepikatzen dutenek? Bada realearen ara joan nahi zutela asteazkenean Rammsteinen kontzertua ikustea, naiz eta abeslariaren aurkako salaketak dauden. Bortxatzaileen musika entzuten jarraitu nahi dutela, epaituak sentitu gabe. Roman Polanskiren pelikulak ikusten jarraitu nahi dutela. Dani Alvesi edo Maradonari omenaldiak egiteko aukera izan nahi dutela. Esaldi nahiko utxala izan da gainera, ez dakarrelako inoiz benetako banaketa bat. Hau da, Woody Allenek jarraitu du jaialdietan bere pelikulak aurkezten, bere aurpegia jarriz. Johnny Depp Donostiko zinemaldira etorri zen, lasai asko sari bat jasotzera bere aurkako epaiketa baten ondoren. Salatutako abeslariek elkarrizketak eskaintzen jarraitzen dute. Beraz, bai, naiz eta esan obra eta artista banatu egin behar direla, gertatzen da banaketa hori. Bai batzuetan gertatzen da eta misoginia punto bat dario ze obra eta artista banatzerako orduan aipatu ditugu adibide batzuk, aipatu ditugu Maradona, Woody Allen, Rammstein edo Polanski, baino aipatu genezake J.K. Rowling, Harry Potter sagako idazlea, eta orduan bai, kasualitatea izango da agian ez, nire tonoarengatik nabaritzen duzu ez? Ez dela bat ere kasualitatea. J.K. Rowlingek egin zituen iruzkin batzuk, esaldi batzuk, txio batzuk jarri zituen, trans komunitatearen aurkakotzat hartu daitezkeenak, edo behintzat berak feminismoan puri-purian dagoen eztabaida baten parte bezala, bai egin zituelak, iruzkin batzuk transkomunitatearen inguruan, eta orduan erabaki zen J.K. Rowling kantzelatu egin bertzela, eta orduan bai, Harry Potter kontsumitzen jarraitu behar genuela, milioika umeren hezkuntzan parte zentrala izan delako, baina ahaztu egin behar ginela idazleaz. Banatu egin bertzela, obra eta artista, eta orduan, pasaden urtean Harry Potterren 20. urte hurrena ospatzerako orduan adibidez, bilera bat egin zutenean Harry Potter unibertsoko kidek, ez zuten J.K. Rowling gonbidatu. Naiz eta berak sortu zuen unibertso guzti hau, ze banatu egin bertzen, obra eta artista. Eta ze bitxia hori gertatzen dela, artista emakumea denean eta ez gizona denean. A couple of words was all it took in front of a bright. Iritzi asko egon daitezke, nik nere apartekatu nahi dizuet, bat nator Eugenia Tenenbaumek esaten duenarekin, eta uste dut Karabaioren kontu honek erakusten digula, oso zaila edo ia ezinezkoa dela artista eta artea banatzea. Kasu honetan, berak dioen bezala, entzun duzue, 1.500 euroko balioa zuen kuadro honek duela hilabete batzuk, eta margolariaren izena aldatu denean, Jose de Riberaren ikasle batetik Karabaio abizena edukitzera, batean 1.500 eurotik 36 milioi eurotara pasa balioa. Beraz, artista eta obra ezin dira banatu. Ze artistaren araberakoa da obra honen balioa. Izen aldaketa simple batek aldatu egin du zeharo ekonomia. Beraz, banatu daiteke artista eta obra. Bueno, nik neure zalantza jartzen ditut, baina honen aldekoak direnei bai eskatuko niekela adibideak hartu eta kontsideratzeko ea artista eta lana banatzerako horretan
ze artista eta zelan banatzen diren, eta hausnartzeko zergatik beti emakumeak diren honetan ere galtzaile. All of the pain, so much pride running through my veins, bleeding, I'm bleeding, my cold little heart. Oh, I can't stand myself, and I know in my heart, in this cold heart, I can live or I can die. I believe if I just try. You believe in you and I. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. It's cold now, I'm dancing with a ghost, and her melody still echoes in my soul. It shows now the power that she holds, and her memory still makes me lose control. Streets are winding, lights are blinding, no, I'm holding on to hope. Can't I find a silver lining, no? Love is on the run, ooh, love is on the run, ooh, where love is on the run. Agendarekin hasiko gea, ezta? Bai, noski. Errepasotxo egingo deu. Gaur, ostirala, Miraadi Eulalia Baitu Andre begietan, Zarauzko modelo aretoan ikusteko aukera izango da atxaldeko 8:00. Bere ibilbidea eta bere argazkiak ikusteko aukera izango dugu bertan, musikari eta argazkilari bat oholtzan izango direlarik. 3 kortxe, azukre asko eta brandi gehiegi lanak ere jarraitzen du oraindik, emanaldiak eskaintzen ari dira, eta Zumarragan izango dira Zelai Arizti aretoan 8:00 eta 4:00. Mikatza ekitaldia, bakarrizketa ezberdinez osatutako ekitaldia eskainiko da Donostiako Antzokizarrean gaur arratsaldeko 7:30. Kornerrek eta Erreala Fundazioak antolatu dute, eta bertan Jon Plazaola, Kepa Errasti eta Getari Etxegarai arituko dira. Futbola izango dute oinarri, akaso denek ez, baina batez ere horren inguruko gaiak eta seguru bakarrizketa interesgarriak izango direla. Eta dantza ikuskizun bat ere badugu gaurko, generoa. Bilboko Carmelo Plazan izango da 7:30, Kimua kolektiboa. Love is on the run, love is on the run. Baina gu gaur oiana hemen gaude, gero bilerak ditugu, gero edukiak webgunera igo behar ditugu, bideoak egin, beraz, gaurko nahiko lan biharko badago zerbait? Bai, jakina, nola, ez da egongo ba. Bihar, Donostian hau ere, Imanol Larzaba kulturgunean edo Lugaritzen 7:30 bihar arte soilik antzezlana egongo da. Bertako 2 protagonista hemen izan genituen, Lorea Intxausti eta Nerea Elizalde, duela desente, eta hitz egin ziguten lan honi buruz. Olagarrua, bertako Maitane Perez ere hemen izan da duela gutxi, eta Bergaran izango da seminarixoan lan hau, arratsaldeko 8:00. Durangoko Euskal Jaien barnean, bihar Euskal Dantza erakustaldia izango da 8:30. 6:30. Tronperri dantza taldeak eskainiko du hau, eta Muskildi eta Tronperrik Zuberoa eta Durangoko dantzak eskainiko dituzte. Izenburu hau ez dakit nork jarri zuen, baina neri zaila egiten zait izatea, jok, jok, xok. Jokoa ematen du, ez, pixka bat. La Koja dantza konpainiaren lana da, bihar larunbata eta igandean Bilboko La Fundizionen 7:00 eskainiko dena. 2 gizon arituko dira dantzan, hasieran diren hori edo garen hori, amaieran ere hori alda edo aldatu egiten da. Maskulinitate hegemonikotik ateratzeko nahiari buruz egin duten lan hau.
So hard upon my side, oh, I'm looking out at this happiness. I search for between the sheets, I'm feeling blind and realized. Eta iganderako beste proposamen batzuk ere Noski baditugu. baiet. Ura gara bidean, Bilabonako gure antzokian eskiniko da 7:30 Sagel taldearen lana, eta bertan tradizioa garen edo tradizioak egiten gaituen azalduko digute. Eta lurrez estali lana izura azmen izango da, ostiral, larunbat eta igandean, egunero 8:30. Okerrezpanago sarrerak dagoeneko agortuta daude, baina aurreko astean ni bertan izan nintzen eta Ximun Fuxek aipatu zigun egunero 10 bat sarrera edo salmentan jarriko dituztela. Beraz aukera baduzue, esperientzia bada, 2 ordu eta pikoko esperientzia bat kalean, gaztelu edo zalditegi batean, animaliak ere bertan, 12 aktore, eta oso polita da, iluntzen ere nola joaten den ikustea, argiztapena beraz, esperientzia zoragarria bizi nahi baduzue, hortxe. Baina, beste gauza batzuk ere baditut, Goiuri. Bai, zetxatean hemen idatzi dute jaialdiak, gaur badakit, horeretan estena. ez zena jaialdiak. Beno, aste osoa daramate, dio Indiokerrek. Eta hori aipatu bar genuen, ez? Antzokietakoak esan ditugu batez ere, baina jaialdi asko ospatzen ari dira, gero eta gehiago, eguraldi hobea datorren enean, hori ere kaleak ere beti egiten ditugu. Kalde arte jaialdia izango dugu Gasteizen, gaur bihar eta etzi, eta kaleko arte nazioarteko erakustaldiaren 18. edizioa da. Bertan 31 konpainia arituko dira, 82 ikuskizun eskainiko dira egun hauetan, eta gaur, eta gero hitz egingo dugu beraiekin, gure gonbidatuak bertan izango dira atxaldeko 7:30, beraz, gero jakingo dugu pixkat gehiago. Baina Gasteizik Pasaiara. Pasaiako dantza festivala ere ospatzen ari delako, atzo hasi zen, eta igandera arte bertan izango dira ikuskizun pila bat, 6. edizioa dute, eta beraz dantzaz kalean gozatzeko aukera paregabea, baina gehiago. Act Festival ere badugu, ekainaren 5ean hasi zen eta bihar larun batean amaituko da, Bilbo eta Barakaldon ospatzen da, eta hau ere dantza jaialdia da. Hainbat lekutan ospatuko dena Bilbo eta Barakaldon zehar. Eta zuk aipatu duzun bezala estena jaialdia ere badugu, arte eszenikoen jaialdia horeretan, batez ere ekainaren 6tik 9 dira ekitaldi gehienak, denetadik dago, ez bakarrik ekitaldiak, ikastaroak ere eskaintzen dituzte, performanceak, antzerkia, dantza, eta bertan gaur uste dut aritu den pertsona bat, datorren astean seguraski hemen izango dugu bertako esperientzia kontatzen. Baina hori, datorren astean izango. I'm sleepless for a week. Eta ari gara gu arte eszenikoak gora eta arte eszenikoak bera, baino guk baino gehiago, bueno, oianak baino gehiago ez dakit. Bai, seguru. Esperientzia duna da, baino gehiago dakiten gonbidatu batzuk ikusi ditut nik atetik sartzen. Aurkezuko ditugu? Jakinik. When the storm slowly arrives, when the light turns and the cold times rise, and we were running out. DAB konpainia, Marina Eskizabel eta Iker Sanz. Dantzari, sortzaile eta bitartekariak. Bi artista gazte hauek hainbat gauza dituzte amankomunean. Txikitatik izan dute dantzarekin harremana. Dantza klasiko zein beste dantza estilo batzuetan trebatu dira. Dantzaz konpainian aritu ziren dantzan, eta kaso horrek guztiak eraginda, 2022an DAB konpainia sortu zuten. Let it all go, let the past just disappear. Try to Marina, Donostiako Egia Auzoko Anaiak akademian hasi zen dantza klasikoa ikasten, eta dantzarekiko maitasunak eraman da Gaztela Leongo Kontserbatorio Profesionalean burutu zituen dantza ikasketak. Musika ere aldamenean izan du, eta harpako ikasketak izateaz gain, EASO abesbatzako partaidere izan da, eta baita bertako koreografoa ere. And we were running out through the storm, through the night, we were running in the dark. Iker ere txikitatik egonda dantzarekin harremanetan. Batez ere Euskal dantzan egin zituen bere lehen hastapenak, eta 4 urtez Thalia Akademian egon zen dantza klasikoa ikasten. 17 urterekin profesionaltasunera salto egin zuen Oinkari eta Ahatik dantza konpainien eskutik. Askotan hemen aipatu izan dugun dantzaz konpainian aritu ziren biak. 2019tik 22 arte Marina
eta 2016tik 2021 arte Iker. Bertan bat egin zuten eta dantzan aritzeaz gain, bitartekari eta ekoizpen lanak ere burutu zituzten. in our hearts and we would fall down and we would slowly fall apart, we would slowly fall into the dark, and we were running out through the storm, through the night, we were running. Agian honek guztiak eta euren arteko dantza eta gai sozialak lantzeko gogoak bultzatuta, 2022an DAB konpainia sortzea erabaki zuten. Bien artean burutzen dute zuzendaritza eta dantza oinarrian egonik, beste hainbat arte disiplina nahastuta sortu nahi dituzte ikuskizunak. Konpainiarekin ikuskizunak eskaintzeaz gain, bitartekaritza proiektu desberdinak ere garatzen dituzte. Horrela, dantza garaikideak gizarteratzeko eta ikastetxe edota kolektibo zaurgarrietara dantza hurbildu eta honen sorkuntza sentsibilizatzeko. Dagoeneko, bi ikuskizun sortu dituzte. Gerra Zibilean oinarritutako Nuntzira eta Eduardo Txillida eta Cristobal Valentziagak euren lanak sortzeko amankomunean zituzten atalak oinarri hartzen dituen Noeud, frantsesez Korapilo. Azken hau oraintxe bertan Leioako umore azokan estreinatu da, eta gaur bertan Gasteizen kaldearte jaialdiaren baitan 7 terdietan eskainiko dute. Hala ere guretzako tartetxoa ere hartu dute, eta elkarrekin kafe edo infusio goxo bat hartuko dugu. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Marina Eskisabel eta Iker Sanz. Egunon, gerturatu beldurri gabe mikrofonora, jarri eroso. Zer modu zaudete? Ondo. Ara, ez ditugu ondo entzuten, ez dugu Iker entzuten, oraintxe moldatuko gara. People I'm not, places we go, do all that we've got. So why don't we go? So why don't we go? I'll never know. Ignore signs of change. No. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lanak Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, pixkat egetxe zela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, kajikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldiz zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Histori hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da,
10 urte zentsatu niz berarekin izaitia eta memetu batez egan dit, bai, ados, Hola eginen dugu. Eta beraz horrek iman dit animaleko kuraia olako proiektu potolo bati lotzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehen biziko abia pundua, erraitan umezala ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa diten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Txipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat. Eta onuk gutiago LGTB pertsona bat entzat. Eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da erraitea askatasunean nahi dugula bizi. Bai. Ene ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere erraiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta bat ere sofritzen, eta beraz hori ez da lana. Zeta lana egiten duzularik behar duzu sofritu, eta behar ez duzu lana egiten da plazera. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Zerbaitetan sinestu nahi nuke baina zakar da giroa. Ez baietan ainestu dator oraina, azkarregi goaz. Gerorik badego norantz da. Orain bai, prest gaude elkarrizketa osoko galderari garrantzitsuna egiteko Marina eta Ikerri. Uste dut erantzuna erdizka behintzat badakigula, baina galdera oso garrantzitsua da. Eta ea da, Marina, Iker, ea kafe zaleak zareten ala ez. Bai. Biak. Oso kafe zaleak. Oso gainera. Oso. Hemen zerbait egin behar dugu. Bai, ez. Kontua da arte estenikoen tarte honetan, kafe hutsa izan du tarte honek, bigarren kafe izan du irratsaio honek, eta askotan, dantzariek eta aktorek esaten digutela, kafe hartzen nuen, baina oso urduri jartzen nintzen, eta orduan utzi egin dut kafea. Eta orduan gertatzen zaio askotan, oianak eta biok nola ez dugun kaferik hartzen, esaten dugula, komunitate bat topatu dugu hemen, arte estenikoen protagonistekin, baina zuek... Puskatu egin duzu. Apurtzera zatuzte, ohitura hori apurtzera zatuzte. Bai. Ni behintzat kafe hartzen dute emanaldien aurretik handa. Begira, emanaldien aurretik ere bai, eh? Bai. Incluso Coca-Cola, zu gehiago Coca-Cola igual. Bai, hola... Energia pixkatar. Bizirik eoteko. Hau zen, elkarrizketako galderarik garrantzitsuena, eta orain, horrengo galderak, agian sakonak, zehatzagoak, landuagoak, baina garrantzitsuena aurrekoa zen. Beraz, Oiana, bota. Bueno, nik pixka bat zuen ibilbidearen errepasotxoa ingo dut, eta gaur duzuen emanaldi berren inguran eta sakonago hitz ingo dugu, baina hasiko naiz hasieratik. Esan dut biak txikitatik dantzaren munduan, ezta, klasiko ere ikasi zenuten, gogoratzen duzu txikitan nola ibiltzen zineten dantzan, agian etxian, edo nola hasi zineten eskolak hartzen? Marina gola bai ez duzela esaten du. Bai, eske, bideo batzuk badauzkat etxean dantzan eta egia esan asko bizitzen nuen. Orain grazia ematen ditu, baina bai, egia esan gogoratzen naiz, bai. Zuiker? Nei tortzen hau gora amonak ematen zian eta geho jasotzen zian dantzatikan, eta incluso semaforotan jarraitzen zenuen. Osea, oso barruan eraman duzue beti. Bai. Eta dantza klasikoa egin duzue biek, hori amankomunean baduzue, jakin nahiko nuke zer den dantza klasikoak zuei eman dizuena? Zegero beste arlo batzuetatik ere ibilizarete, ez? Beste dantza estilo batzuetan, baina klasikoak zer eman dizue? Bai, bueno, nire kasuan, hasieran akademian egonean, niretzako zen dena, ikastolan egon itxoiten, ateratzeko, akademira juteko, eta alik eta ordu gehien han pasatzeko. Eta, egia esan, nik uste zela momentu bakarra negola benetan
dantzan pentsatzen, bakarrik hortan pentsatzen, ez? Ez zaudela beste 5.000 gauzatan buruan dauzkazunak, osa da, konzentrazio osoa hortan, eta lasaitasuna, gero ezakit, da terapia modukoa bezala, edo gaixo negonan ere akademira jun eta sendatuta ateratzen nintzen, ordan, bai, dena, egia esan. Honek esan nahi du, bai, benetan gustatzen zitzaiola, ez? Bai, Gaixo egon eta ez erabiltza gaixotasuna aitzaki bezala. Ez joateko, ez da? Ez joateko. Ikastolara gian bai, baina akademira. Hori ja ez. Ez. Zure kasuan, Iker? Bai, nire kasuan zan gehiago, Euskal Dantzan txapelketetan hasi nintzen nahiko gazte, eta, bueno, orduan, teknika gehiago izateko edo, oso ohikoa zen Euskal Dantzako dantzariak, baleta probatzea, edo, eta, bai, nire kontaktua baletakin hoia izan zen dantza klasikoakin. Aha, zuk Marina esaten zenuen oso argi zenuen ordun dantzari izan nahi zenuela? Edo dantza ikasi nahi zenuela? Bai. Bai. Eta horrela erabaki zenuen Burgosera joan zinen, ez da, ikastera? Hori da, bai. Bueno, nik uste lehenengo aldian jaialdia edo ez, holtza gainean egon nintzela, eta, bueno, nien ez goratzen, baina nire gurasoak esaten didate, atera nintzenan esan niela betirako apuntatuko nintzela baletera. Eta, egia esan, bai, argi ukinun, ez naiz goratzen eguna erabakinuna bai nahi dut, baizik eta ja, banekin hori izango zela, ez? Nire bidea edo orduan bai, 16 urterekin joan nintzen Burgosera. Zuk, Iker, argi ikusi zenuen, zu 17rekin hasi zinen oinkari eta atiken, ez da? Argi ikusi zenuen Euskal Dantzan aipatu zu txapelketetan eta aritzen zinela, dantzari izan nahi dut? Igual profesionalki hain goiz Marina zela ez, bino bai ordu pila sartzen ezkiola dantza, eta azkenen formakuntza zan, baino inkluso ja pentsatzen iragan batean dantzari zaneko nula, ez? Ez konstienteki, etzan egun bat sanuna, igual bai dantzaz konpainian egin nunean, audizioa eskatu nunean, orduan ja bai izan zala postu bat, baino ordura arte ezan, pixkator abertze gertatzen zan, eta bai. Dantzaz aipatu duzu, beraz, berehala sartuko dut galderatxea hor. Gogoratzen duzu zenbat urterekin egin zenuen, esan dut, ze urtetan sartu zinen zu? 16an. Aha. Eta nolatan bururatu zitzaizu audizio horretara joatea? Bueno, bai, ideia izan zen, irakasle bezala nenbilen, eta pena ematen zian, hainbeste ordu irakasle bezala egotea. Eta zean ikan gaztian nintzen, eta nahi nun dantzari bezala desarroiatu, eta irutu zaiten aukera bakarnetakua edo, ja profesionalki 8 ordu egunean dantzai dedikatzia eta zala dantzazen audizionatzea, eta hola izan zen erabakia gaina bidali nun audizio egiteko e-maila edo dantzazeko ofizinatik 2 metrora, dantzagunean bertan, barentzean lotxa jutea atea jotzea eta bai. Zu gogoratzen duzu? Nola sartu zinen dantza zen, Marina? Bai, izan zen pixkat ez ustekoa, edo ez nintzen espreski audizio bat egitera joan, baina Burgosietik bueltatu nintzen, eta orduan etxean egon, eta forma ez galtzeko dago aukera eskaintzen dute goizean baleteko klaseera jutea. Eta orduan bani hasi nintzen joaten, eta egun batean proposatu zidaten audizioa egiteko. Eta orduan, nik uste negola klasean eta zela audizio modukoa, baina ni jakin gabe orduan perfecto, nervio gabe eta horrela bai, bastan nahiko jarraia izan zen. Eta bertan, 3-4 bat urte edo gutxi gorabehera eman dituzue bakoitzak, hemen izan genuen Fernando, bere zuzendaria, elkarrizketa batean duela hilabete batzuk. Zer izan da dantzaz, azkenean formakuntza izugarria da, aipatzen zenuen Iker 8 bat ordu, klaseak ez goizetan, atxaldean, emanaldiak eskaintzen dituzue leku askotan, berak ere aipatzen zigun koreografo ezberdinekin lanean aritzen zarete, konta iguzue pixka bat, zer izan zen zuentzat esperientzia hori? Da, tsunami bat ezer. De repente dakazu aste baten sorkuntza, urrengo aste burun 3 emanaldi desberdin, sartzen zea hor zurrun bilo batean oso eroa,
baina neri behintzat engantxatu zidana, ez? Osea, ja argi baldin manun dantzari izan nahi nula, pues, dantzazen egon da geho, handik ta gehiago, ez? Osea, izan zen, como, boa. Bai. Hau da, ez? Bai. Egin nahi dudana. Jo, eta izugarrizko ikaskuntza batez ere. Baina alderdi guztitan, bai dantzan ez, formakuntzan, baina eta ere, azkenean hori, hain erritmo exigente azkenean da, eta denbora guztian zaude gauza berriak egiten, orduan, gaitasun hori, gauza berri horiek nola gestionatzen jun, eta dana, ezakit, bai, nik uste esango nukela ikaskuntza batez ere. Ez dakit horrekin guztiarekin denbora geratzen zaizuen gero, lanian jarraitzeko edo disfrutatzeko zuen bizitzaz, baina joan den asteko gonbidatuak utzi digu galdera bat pixkat gehiago jotzen duena zuen, denbora librera edo. Entzun dezagun. Kaixo, Marina eta Iker, hauxe nire galdera, aizue ofizioz aparte, gustatzen altzaizue diskotekara joan dantza egin da zuen doaiei partidateatzea. Esango diazue, muixi bat agur. Galdera hona da, eh? Bai. Joseba Paolaza aktorea izan genuen, eta berak utzi du galdera hori zuentzat. Nei egia esan ez daitola inoiz, ez naiz oso parrandera izan. Baina, igual afari bat edo bai gehiago gustatzen zait, eta, naiz eta denbora askorik ez izan, baina, bai, nik uste beti euki dugula gogoa gero lanetik deskonektatzeko, ez, danak bezala nik uste, eta afari batea juteko, edo gero igual ja bueltan etxea, ze ja daukazu gorputza, baina, noiz behinka, tanborra dan adibidez, noski. Aha, begira hor bai. Zuk Iker, parranda gustukoago duzu? Oan gutxillo. Oan gutxillo, baina bakaso lehen bai. Tolosako kaliak ondo zautzen. Bai, dantzan aitzun zinen hemengo kaletan. Bai. Baina, segurako txapelketa eta geho, adibidez, jatetxe baten hemen itxen genuen geho afaia eta oinkariko kinta eta geho kistan parranda otatzen genuen, así que... Ondo, orduan, doai hoiek zuen dantza doaiak erakusten dituzue hor, noizean behin besteleko batzuetan ere. Bai. Eta aipatu ditugu dantzaz, aipatu ditugu zuen hasiera, gero beste zerbait ere aipatuko dugu, baina 2022an erabaki zenuten DAB sortzea zuen konpainia. Kontaiguzu pixka bat nondik sortu zen hori sortzeko gogoa, zer eskaintzen duzuen konpainiarekin? Bai, pixka dantzaz bukatu zen, biontzako, eta, zegoen horri ideia bat nineukan, ideia bat garatu nahi nuena edo garatu nahi genuena, eta anuntzira sortu genuen, bino, ez struktura formal bat igual sortzeko goguakin, baizik eta, ikuskizun bat, eta, aberrez. Eta estrenatu genuen Labo Udan Tabakalerako Kutxa Kulturterrazan, sarrera guztiak saldu zian, egia esan ginean bastante flipatzen asuntuakin, eta oso politia izan zen, zerua urdin zeon, justu eguzkia geistena izan zen oso magikoa momentua. Eta horita gero, sintzian taierrak ateatzen, eta gure ekoizpenetaz gain itentxugu beste ekintza batzuk, eta, sartu ginean pixkatola rueda batian, eta ja ginean pentsatzen, aurrengo ikuskizunare bai itia genekala, eta, azkenen urte eta erdiola pasada, 2 urte pasadia, eta intxugu gauza pila bat, bino hasiera batean igualetzan ideia formalizatzea struktura hau, ez? Baizik eta, hasi ginean pixkatola bertzea atetzen da. Esango nuke gonbidatu batek baino gehiagok esan digula, ez? Hasieran akaso hori lan bat edo ikuskizun bat sortu nahi duzu, gogo horrekin, eta karo, gero eskatzen du taldeko edo, burokrazia lan horretan askenean konpainiak edo taldeak eta sortzen direla askotan, ez? Hori da. Bai, hori ez ginen hasi hola intentzio batekin konpainia bat sortzea edo hori hasi ginen pixkat, biak genuzkan gogoak, gure koreografia bat edo gero pieza bat sortzeko eta esan genuen, hau egin eta gero ikusiko dugu zer datorren.
Nuntzira aipatu duzu Iker, zuk bazenuela hor ideian ikasieran esan dut gerra zibilean oinarritzen dela. Ez dakit zure senideren batek hor badu, ez? Historia kontatu ezakezu zer den lan horretan kontatzen dena? Bai, bueno, izan zen pixkat, nire amonakin hitzeiten unean gerra zibilatazta, bueno, zegoela bere lehengusu bat, o bere osaba bat, justo aizala egiten soldauzka beran edo Elizondon hortikan, eta justo gerra zibila etorri izan da, iparrela juntzian, baino hor gelitze zen asuntua, ez? Etzan gehiagotaz hitzeiten da, ez da, iruditzeiten dantzan bitartez, pixkate investigatu eta algenula obra batin. Eta, bueno, horre atazan Marinan aitak zekan liburu bat, Kaxilda miliziana, derrepente, hola, ez? Egun batian, liburu hau, eta gehore bai junginan Kaxilda bezalako pertsonak edo zeuden junginan arantza dira. Eta, bueno, beste historia batzuk kontatu ziguten eta, bueno, pentsatuen ungeo, gerra zibilan oinarrituta zegoen obra hori, identitatearekin jorratzea, ez? Eta hola, hasi zen nuntzira. Eta lehen aipatu du Ikerrek, Marina, sentsibilizazio, do koreografiak sortzeaz gain edo ikuskizunak sortzeaz gain beste lan mota bat ere egin nahi izaten duzuela. Pixka bat sentsibilizazioa, dantza hurbildu kolektibo ezberdinetara. Hori guztia nola bideratzen duzue, nola egiten duzue? Hori da, bai egiten ditugu bitartekaritza tailer desberdinak, eta hasi ginen museotan egiten, bai Valentziaga museoan eta Santelmo museoan, kolektibo desberdinekin, eta bueno, beti enfokatzen dugu museotako kasuetan, bai normalean museoak eskaintzen duen erakusketa bati buruz, edo hori da gaia, eta gai horrekin, dantzaren bitartez lantzen dugu, ez? Da pixka bat, beste ikuspuntu batetik edo beste modu batetik ezagutzera museoa. Baina baita hor ere noski sartzen dela, dantzaren bitartez sentsibilizazio hori eta batez ere jartzen dugu puntua ongizatean. Ez, eta batez, segun ze kolektibo ere ez, kolektibo zaugarriak etortzen dira gure tailerretara, eta orduan batez ere da ondo pasatzea. Eta denboraldi hola goxo bat pasatzea. Eta ere gero bestalde baita gure emanaldietara lotuta, ez? Gustatzen zaigu ere horrelako bitartekaritza saioak egitera. Bai alde batetik gizartera hurbiltzeko dantza, kasu honetan dantza garaikidea, gizartera hurbiltzeko modu bat dela uste dugulako. Azkenean norbaitek zuk probatzen baizu zure gorputzean, igual gehiago dituko dizu atentzioa eta orain arte egin degunetik ikusi dugu funtzionatzen duela. Eta bestalde ere, hori ere ongizate puntu horretatik bideratua, ez? Edo, asko esaten dute terapia moduan, edo dela utzi burua txuri eta momentu goxo bat pasatzea, ordan horrela bai. Zuk hasieran esan duzu, zuretzat terapia moduko bat ere bazela igual txikitan, ez edo badela? Bai, hori da, bai. Eta egia da. Orain arte esan duzu erantzun ona horrelakoek, baduzue hemendik gutxira olako bitartekaritza saiorik edo museoetako bisita hauetakoren bat, hola esan daitekena edo? Dakau Valentziaga minio da pribatua. Bai ez? Ezin dago. Triste horpegiagatik esaten dut. Bai, ze uste sartu nintzela saltxeatzea eta jartzen zenunean etzun uzten zer gehiago egiten aurrea edo. Igual esan behar diogu gure nagusiari asko gustatzen zaio piraua, eta pirauan eramaten gaitu, baina igual olako zerbait eta eraman gaitzake. Pirauarekin? Ez, ikustea eta gure gorputzean sentitzera. Noski. Mugimendua bestera batera. Hori da. Opsatuko diogu. Proposamena. Hitz egin dugu lehen lan honi buruz eta bigarrena ere denboran ondo goaz, baina badaezpada aipatu behar dugu. Bigarren lana, ez dut esango nik izena, ze uste dut oso gaizki esan dudala lehen. Euskeraz esan dezaket korapilloa. Frantsesez? No.
Horrelaxe esan dut. Horrelaxe esan duzu. Igual. Horrelaxe esan duzu. Onartu behar dut hasieran enekiela frantsesitza zenik. Ni frantsesa pixkatxo bat badaki, baina enekien. Eta gero saltxeatzen ikusi nun, frantsesa da, hau, sanun, upa. Konta iguzue pixka bat, korapilloa oso bisuala da ere hasieran, nik irudiak ez dut lan oraindik ikusteko aukerarik izan, baina nola sortu da bigarren lan hau? Jo, egia esan duela, ja, ia 2 urte dorrela gure buruan hasi zenetik, eta begira izan zen justo Valentziagan gendela bisitaldi dantzatu bat sortzeko joan ginen area museoa lehenengo ikustera, erakustaldia, eta bertan irakurtzen Valentziagaren historioak, eta bueno, zatitxo bat zegoela bideratua gehiago kortxeari, eta hori guztia, iruditu zaigun gai bat oso mamitsua, eta hortik, ezakit, hilabetetara edo, baina, buruan gelditu zen, eta azkenean ikusi genuen aukera, horri buruz zeo zer egin nahi genula, eta hasieran egia esan nahi genuen egin zerbait oso xumea, 15 minutuko piezatxo bat, edo horrela gure artean tita, eta jazta. Baina azkenean bihurtu da pixkat handiagoa, junda pixkatarea aretarago, eta karrikanen aurkeztu genuen, eta saritua izan zen, eta horri esker bai bihurtu dela, pixka bat magnitude handixoagoa hartu du. Eta bai da, bi inspirazio dauzka, inspirazio artistikoa eta soziala, eta inspirazio artistikoa, lentzuk esan duzun bezala, da bi artistak, bai Txigidak eta Valentziagak lan egiterako orduan, aman komunean zituzten bi kontzeptu, espazioaren sorkuntza eta figura kurbilineoak. Eta hori erabili dugu bai mugimendu guztia sortzeko, eta baita ere estetikal lantzeko eta zaintzeko, bai nik uste esan genezakela nahiko estetikoa dela. Aipatu du Marinak kortxea, eta nunbait irakurri dizuet, badela ibilbide bat estutasunetik, azkenean kortxe horrek nola estutzen duen askatasunera edo. Ez dakit gero bideoa momentutxo baten jarri daitekin, irudi bat dago hasierakoa, ez dakit zuzara uste dut, hasieran, igual ezin da kontatu, baina, bai. Dana kontatu daiteke. Trailerrean, karo, hori da, trailerra argitaratu badago, bai. Baina konta iguzu pixkat hori, estutasun horretatik askatasunerako bide hori ikerredo. Bai, ideia hori pixka dator, Valentziak azkenen egintzuna izan zen, espazioa ezela sortu, baino, emakumeaz juteko hainen kortxetatua eta, baino figura hori ere respetatuz, orduan, saiatu garena izan da, nola behaien garaia zan pixkat sozialkien kortxetatua edo, egitea enkortxetamentutik askatasunera bidai bat. Hori da emanaldia. Zer interesgarria. Bai. Saiatuko naiz ni ea hemen jar dezakedan Goiuri. Oiana, baina azkeneko galdera egin behar duzu. Azkeneko egin behar duzu? Bai. Zergatik, ordua da? Bukatzen ari, ia amabia gainean ditugulako. Ez, baina ez da posible. Bai, posible da, Oiana, bai. Negira hortxe dago bideoa jarrita, mandi denbora. Nik nahi nuen gaur esan dugu Zazpiterritan egongo zeatela Kalde Arten Gasteizen, eta beraz jartorrak goizean etorri direla gure gana, Eman aldi gehiago, hola hurbil edo baditugunak, hola pixka bat, esango ditugu gero nik esango ditut, urrengo eta baina, botazuek. Iurreta, Zarautz, Lekeitio, Bilbo, eta gero bi emanaldi oso berezi ingo ditugu, Donostiko 15 aldiaren zean, Txigida leku museoan eta Valentziaga museoan. Oik sarrera atea dira, eta bertan egongo da Germán Ormazabal pianoa jotzen, zuzenean, eta ze normalean kalean egiten ditugunean egiten dugu musikan latatua, ino bi horiek izango dira musika zuzenean. Orduan, interpretatuko ditu Sati eta Bajen obrak dira, eta beak interpretatuko ditu, eta gero Alai Ormazabalek egin du zatitxo bat elektronikoa, eta egongo dare bai zuzenean, musika. Eta ze egun dira horiek? Gogoratzen duzu buruz? Bai, abuztuaren 9 eta 10. 9 Txigida ostirala eta larun bata. Eta larun batian Valentzia museoan. Eta bietan egongo dira musikariak zuzenean 9 erosi nahi dut. Buruan egin dut, 10 ezin dut Goiuri. Zer duzu ba?
Dana, ja, gehiagi esaten dut, osak ez. Eta eskuartean, DAB konpainiaz gain beste proiektu batzuk ere badituzue? Edo nahikoa duzue honekin guztiarekin? Dapen, proiektu gehiago atozti, eta iraietik aurrea ere, martxan hasi dugun proiektu bat burutuko dugu ikastetxeetan, hasi gara Maus Fundazioan sorkuntza proiektu batzuk egiten, eta eraman ditugu sorkuntza prozesu horiek eskoletara, 6 eskoletara, eta orduan, iraietik azarora badugu hor lan potente bat ikastetxeekin eta Mausekoekin, hasi que... Eta zer egingo duzue, gazteekin gero elkarlan modukoren bat edo? Ideia da Mauseko pertsonen bat jutea tutore bezala. Erakustea beraien sorkuntza prozesua nolakoa izan den, inspiratzeko gaztei nolakoa egingo duten beraiek edo. Begira, zenbat gauza hain gazte, ez? Nik zoragarria iruditzen zait, hain jende gazteak, hainbeste gogo eta izatea gauza berriak egiteko. Zentzu hortan zailtasunak edo topatzen dituzue, nola ikusten duzue egoera? Edo, ari zarete pixkanaka, esan duzue 2022 aipatu dugu, duela urte terdi, 2 urte, hola izango dira, sortu zenutela konpainia. Egia esan momentu estrategiko oso fuertean gaudez, karrikan eman ziguten nu ikuskizuna egiteko, gero bitartez proiektu bate bai egin genuen Zudantzan izenekoa, non 120 pertsona parte hartu zuten nuteko sorkuntza horretan, ariketa desberdinak egiten, eta gero ere bai sorlekoa mentoretza programan gaude, Kutxa Fundazioko sorlekoa mentoretza programan, non aida izaten beste zurrunbilo bat, tsunamia. Marketing, enpresagintza, internalizazioa, gaude berria azeleragailuarekin lanean ere, eta, bai. Así que beste gauzentzako denbora asko gutxiago. Diskotekara ere nola jungo dira? Ez da, otarteri Joseba. Baina, orduan aipatu dugu, Donostiak 15 aldia pixkatola berezia, gaur Gasteizen bertan izango zareltela, gonbidatu Marina, nu ikustera gure entzule edota ikusleak. Sorpresa asko dauzka emanaldiak, eta nik uste hori pixka bat gure eguneko rutinatik irtetzeko oso aukera polita dela, así que animatzen zaituztegu ikustera. Oso ondo jundadia gaur, kakapila, eta saiatuko gehazuek ikusten. Eskerrik asko. Eskerrik asko bikote. As I keep counting the time, drawing circles. Eta iaia goizeko 12 gainean ditugu, minutu bat besterik ez, eta aprobetxatu nahi dut minutu hau hankasartze bat onartzeko, ze hasi dugu irratsaioa gure maite dutak elkarbanatzen, eta nik nire maite dutean poema zati bat irakurri dut, egun hauetan nire gana iritsi den poema zati bat, asko gustatu zaidalako. Poema zati hori Patxi Ezkiagarena da, eta irratsaioa egiten ari ginela 3 emakumeek jakinarazi dute sexu abusuak jasan dituztela Patxi Ezkiagaren gatik jasan zituztela, eta irratsaioa egiten ari ginela Legorretako udalak jakinarazi du semekutxun izaera baliogabetzea erabaki duela, sexu abusu salaketak direla eta bere omenez kulturetxeak bere izena darama eta kulturetxeari ere izena kenduko diote eta herrian bertan eskultura bat dago bere omenez eta eskultura hori ere kendu egingo dute. Udalak dio biktimaren salaketaren aurrean erantzukizuna duela eta tira, hori aipatu gabe ez nuen irratsaioa amaitu nahi. Orain bai, astelena arte eta eskerrik asko guztioi. Keep calm and bigarren kafea.